ikusi dugun egoera Argentinan oso kezkagarria dela. Mundu mailan dagoen ultraeskuindar mugimendu indartsu horren simbolo nagusietako bat baita Milei presidentea. Hortik pasa gara Uruguaira, non badagoen Frente Ampliok zuzentzen duen gobernu progresista bat. Uruguaien ikusi dugu badagoela gauzak egiteko beste modu bat, eta gauza beste modu batetan egiten direnean, ezkerretik egiten direnean, eta elkarrekin egiten direnean, beste emaitza batzuk lortzen direla. Ezberdinen arteko fronte zabalak, datorkigun mehatxuaren aurrean tinko frente egiteko, baina bereziki beste mundu posible bat eraikitzeko. Eta hortarako argi dago, zentratu behar garela elkartzen gaituen horretan, asko baita, eta albo batera utzi ezberdintzen gaituen hori. Minimo programatrikoen inguruan posible da ezkerreko sektore diferenteak elkarrekin lan egin dezagun gure herrietan egoera berri bat eraikitzeko eta modu globalean ere bai eta elkarrekin mundu hobeago bat eraikitzeko.